5 urte bete ditu Azpeitiko azoka plaza berriak. Ekoizleen, bezeroen, herritarren, arduradunen eta interesa zutenen arteko elkarlanaren emaitza izan zen azoka plaza. Eta gaur egun, eskualdeko 54 ekoizleren produktuak aurki daitezke bertan. Azpeitia eta inguruko lurretan eta baserrietan sortutako produktuak astearteko eta ostiraletako azoketan eta elikaguneko apaletan aurki ditzakete bezeroek. 2018ko otsailaren 3an inauguratu zen azoka plaza berria. Eraikinaren birgaitzearen helburu nagusia Azpeitiko eta Azpeitiarren sustraietara itzultzea zen, belaunaldien arteko bilgunea eta gizartearen zein ekonomiaren motorra izatea. 5 urteko ibilbide honek emandako fruituak balorean jartzeko unea da. Balorazioa oso positibo da. Uste eta elkarlanen hemen azmazala, azoka plazai, bai bertako produktuei eta ekoizliei garrantzile ematen. Eta azken finien azokie bertzuen aldaketa sakon bat, bertako jendiek sensibilitatea hartzeko, bertako produktu konsumitzeko. Eta uste 5 urteko ibilbide honetan hori lortu ala. Bertako produktuen konsumue igoin da, azoka behan garrantzi hartu eta ohitura berriak sortzen ari jendien inguruen bertako produktuek konsumitzeko eta. Ekoizlik ikusitugu azken 5 urte hauetan areagotu indiela. Azoka plazoi berritziek erakarri ditula ekoizle gehiago, esan genezake. Komodidadetik aparte, hemen oso ondo gaude, basertarako oso ondo zainduta gaude hemen. Nik uste jendia erakartzeko ere leku honta asko zerrexo etortzea erosketak itea. Gutzako oso importanti da. Ze balorin jartzeko, gure produktu balorin jartzeko oso importanti da. Uste arpeie jartzie bai bezeruei eta baita produktoriei bai ere. Leheno etortzezian beti ohitura zakaten batzuk, baina gaztiantzako eta etzeon oso erakargarria. Itxila zan, egurrezko ateaiekin oso iluna barrua zehon eta bai berritu beharra zehon. Eta honea iritsi ginen, geure zalantzak izan ditugu bitarte horretan, baina guztuaz hartu ginen, ilusioz dena ikusten genuen oso argiak, kristalera, kanpo ikusten gendula, kanpokoak gu ikusten ginduztela. Eta ilusio handikin hasi ginen lanian. Bertako eta garaiko produktuen ezagutza maila handitu da, herri mailan, horrek eragin zuzena izan du, herritarrengan horrek. Baina baita gero produktu horien produkzioa ere handitu da. Eragin hori zuzena izan da baita. Eta noski azoka 2.0 eta enkarguko zelako proiektuke baita, produktu horien eskaera ere handitzea eraman dute. Orduan azkenen pixkat hori denare lortu da. Nik uste gaur egun askoz kontziente gala herritarrak, bertan ekoitzitako hori jatia eta hori kontsumitziak ze garrantzi dagan, ez? Askoz hori elikadura buru jabetza da hainbeste aipatzen dugun hitz horiek badakigula ze garrantzi daken. Eta nik uste hortan herri honetan kriston lan egin dela baita, eta azoka plaza berritziak eta azoka indartziak eta horredanak eragina daka hortan. Eta oso beharrezkoa iruditzen zait beste herritan iteko baita. Ze gutxi ez, hortik hasi berdeu, azkenean geuk jateko ez balin badeu geuk ekoizten, zein berdeu, hortik hasi berdeu, hori da bia puntua. Herritarran aldetiken erantzune ikeragarria izan da, erantzun oso nauki da. Eta ikustea asteartetan eta ostirelatz aldetan erostea etortzeien herritar horiek, baina baita ere azokatik kanpoa erosten jarraitzeu elikagunien, azkenin elikaguniek sinergia oso positibo bat sortu du herrien. Azoka plazako baserritarrakin dakeuna harremana oso ona da. Elkar indartze deula uste dugu elkarrekin. Azkenien jendien junetorri ere handi jo da elkarrekin gaudela. Elikagunia egotia ere bai da punto bat aldeko, ez? Erosketa hori dana oso egitezulako. Guk basertarrak ez dazko zenbait produktu bertan dazkazulako ekologikoak naiz ez, baina bertakoak. Eta horreko erosketa osatzeko asko laguntzeu. Arategiko produktuek, kontserbak, frutak, prestautako jatekuak. Baita ere emate jogola aukera bat bezeroai, gu ez gauden egunetan bertara hurbildu eta bertako produktuak erosi ahal izateko. Eta modu horta esan laikeu, azokako ekoizliek eta elikagunin artien azoka plaza bizilo bat lortu deula. Eta batez ere nik uste, bilakaera guzti honetan importantena dela azoka plazan ingurun sortu den antaldea, bai udala, bai elikagunea, bai azokako baserritarrena,
bertan merkatari elkartea eta gure artean, ez? Eta pixkat guzti horrek azkenen generatu dula bilakaera gaur egun daukagun azoka plosa hontan.